Grabatzen nahi daia. Benetan, nik asmoa eduki banekan. Baina, klaro, badakizun nolakoa dien San Juanetako jaiak. Zurito batekin hasten zea eta gero goizeko bostetan, lasti partirekin txotetan dena ematen bukatzen duzu. Alaren ikor neure buruari esan nion. Jun etxera gaur egun garrantzitsua dela. Baina, bueno, napolitanatxo batzu jan, eta gero lasai, denbora dago. Eta napolitana batzu jaten ari ginela, txaranga, baina ez edo zein txaranga, eh? Ikusi mendizaleak aizien abesten, ikusi mendizaleak, bueno, korrika txarangaren atzeti, boz-bozik dantzatzen, eta maitu zenean, benetanik erlojoa begiratu nun, etxera, baina ikastolako lagunekin argitu nintzen. Ikastolako lagunak, zenbat denbora ikastolako lagunekin egon gabe, benga, geratu bazkaltzen. Benga, ba, bale, bazkaldu baina gero etxera, eh? Gero etxera. Eta bazkaduta gero, bertxopoteoa Freddy Paiarekin! Baina, nahi gabe, pote, ordua ikusi nuen arte. Ostras, taxi bat hartu, korrika! Baina, bueno, nire herriko eskolara iritsi nintzen. Baina, zortzirak eta bost. Eta hori.